A ver. Bai. Segundo batia. Segundo batia. Kamaria apurtzen anak apagar, Bi ganera, moile. Ia. Ia entzuten dan. Bai, listo. Oso ondo. Oso ondo. Vale, oso ondo. Listo. Atzeu. Bueno, arratzaldeo, aspaldixen ez dugu, hemen gure kanaletik partidu komentatu bota. Eta ontxe aprobo batzuk arazo teknikuk zuzentzen egoa, ordenadora eta... Bai, buru belar, gure zorio. Bai, gaur, pentsago eguazten eta, honak partidu edarra dukau, Santi, partidu edarra programa dugu gaurkorako, lehen ikusi bozu, lehen ikusi bozu Kineli oso politxe izen da, baina oine sarri eskatzen dugu harin ez da, kamisetak jetik... Bueno, egin da kontiru du, Etapa bereizteko, ez da? Bai, Kineli irure ipini daue hori, Santi Olabek, eta oso Kinela politxe izan da. Nahi baduzu, komentabari da, baina handeuk ez ikusteko. Eta oine hemen daukau, partidu darra daukau. Da, zeintzuk ikusteko aukeria daukau, Ibai? Bai, partidu darra daukau, Zendo Martin Sakera, Martin Zabalakin. Eta ondarregiko bazterra, pero txanikaz bai ez autua, Bai. Martinako tanelea. Politxa. Ia, bai. Esan bidana, claro. Ibai, honek... Edarra moztuteku, Horako kortai gota, bena? Gazta. Ja, betxu, repetizio, Jupa, ikusi jotak, baina moztu, perfecto. Bueno, así que era una mondotza, urdinak. Gaur komentetako daukone da hori. Honek lau perotari xepe, claro. Bullet, Lasterre Winterren debutauko da urtengo hori, ez da jugatu partidorik eta Winter Seriesen. Eta beste irudutu bat da ixek gaina, ez da? Txartu espana du? Espana hau, abenduan lau, eta? Bixen, bixen doiez, bai? Bixen lauan, ez da. Eta tanele normalen horre sartotxo. Lehengoko, partido lehengoko. Bai, beti... Da, pertsonia kantxera sentateko. Guentzute gaitxuenak ez da, Hore, beti bardin esan da, Ez que... Berko, publiku Gauza... Gaurre gaina izen da, aspaldizko partez, geure sistemien montu dugu eta oine kontutan hartu dira hori. Gauza, karin, kamara asko eta baterixia barik ez da gatzen. Bueno, bat gatuko da baterixia ez da. Sartu pelotak ondo guratzu dute eta helduko da, ondo, beko zelan topo da bene. Beitxu, oin ikusik hau. Beitxu, ondo abile, eta... Nun sartu den peloti, bigarren kuadron. Hau arrotzeko da, hemen marginak xemengoz ez da eskola, unixen da, taka. Repetizioak eta. Hortxe bizara, zilortuta bitu, azkenin baina automatikun ez dozte urte da, baina, zozi zen da. Esaten hona zena, bueno, aurre sanfoiztutako finaleko imagenen kalidadi ez da, baina, bueno, telebizio bat... Horre finalak, jo. ETV ba bizi-biziago, Transmisio zona. Betxu, beste... Hau betxu, tak. Errepikapena. Zoragarri, bazterrak barruen lagadau, bazterrin lagadu bazterrak, esanti? Ondo gaina. Itxi deu dino, Santi, itxi. Bueno. Potente hasi dira, Partidua.
Beste bat. Beste bat. Santi, azartagok, Ze hori bezulotugak? Bo. Elegante. Santi, epailelanak etxe, Santi hola be. Santi hola be. Raketi zuru bako da. Bai, pelotak eskapo itxotze, gero. Mucho komentari bat etxagonak, baina YouTubeen egon da, ez da. Bueno, hilik, ze leitxo. Arek, lehenak abandera kantzontziri dut pintazio. Bai. Arek, bai, abertura la betxa. Bueno, entzuten duen bateke, Tomaseko esango, bai. Zuzen inespa diferidu, no? Bate entzuko ditu. Ba. Bueno. Partido elegante hasi da, Goiko zarera ditako nabarren. Dauka bigorriak aurretik. Bai, badu ibili, tanto mordu itxu, Bat zein beste. Romabiko. Gulet oso indartzo. Azkeneko partidutan edizan Gulet bere azkeneko partidutan egotzen da ikusten. Interrerako eta dabile topera dabile. Barruan Eta atzeko orman kanpora. Bai, boixe esaten egozen, ezta? Gulet azkeneko partidutan indartzu da, eta gogotzu. Danele peurri itxotze, Danele besta parkatzeko goten. Azkeneko partidura zitzen gaina pestot, Danele. Bai, horri biltzen da, akorde bera itxen horri biltzeako, alkarri. Antzina posturen bepa josiko da, Ba. Posturen bat betxiko da. Hori lehen komentatu dugu inoz, ezta? Luze? Hori lehen inoz komentatu dugu, ezta? Ibiltzen da, gero, hauek YouTubeko gure grabazkin hartu. Eitzen da, kapturien. Beitxo zelau tanto inotzen. Claro, ordudaren bageratu da, ero arkitzeko. Alkarri, beitxo zelau palu izen duen da. Beitxo, gaurre Santik, bai kineletako eta bai unei pelotarixei kamisetak hori pinitzez, kolore desberdinetako. Martina Semengoz ez da eskola, Mikel Elkoro buru deukela eta ikurraran, da horre zeure bai, eta pilo bat zautze tartian. Alegin zabizago, ez da, publiko da nahi ba, ikuslegetan nahi ba, aldanik eta ikusgarri zen egoteko. Hauna bat berezteko. Gerrikuk ez dira zikusten, ez da bezipik ezagutzen, nortu batzen, baina ez dakit emateke zinau bere. Kamiseta kolore dinak erabiltu. Eta bulete zineldu. Leune partidu, Baleina komentu zuna. Amalak, datorren ez dinezten dutena. Gernikako Winter Series. Baina txarra, azteko erkea. Erkea ibar luzea eta... Erkea ibar luzea, bero eta ladutxe. Ladutxeaz. Ladutxeak, betxu ikaz ezela horri ban, txapelket iban, Horrek izateo, hartu ze batu bida, Izale, bat etortik, kriston eguna, zero beste sekulako egun itxarrena. Bueno, ez usteko peor baten dira. Danel beti. Danel noten dago. Bai, gero, betxu zan heldu da. Eskatu noten eta... Danele, geure semien, etxebarri neixen da den zein. Danel, eta Danel deuren hori, monitore eta jo, zelako hori mototzen, zer? Arranke. Abixadi, jota danak eukitxo txue, baina, Dios, burukula petente. Nire ziztez petetu baina... Bai, batzutan bai, lehen ordu nirudaz, da Danelaz lau. Eta bigarren inbeste iru, da bestena 6 eta izan, bi ordu. Da Danel bera sartzen daurekin, suabetxoa ebitzen da Danel.
kaeti apurtuko zitxontan. Errebote ziak, naukeria aurrian, atzera. Zakan egurte nikoa gorre. Nabarmen, Eta Bazterrak bipareta bota dau. bazterrera. Naitxe bota hori eskumiaz bipareta edo Ez, horrek engantzen. engantxe bitza ez da. Engantxaniku, ondarron, engantxaniku. Bere buruzu behar. Ba, eta ipeata. Hemen, hombre. Petxo, Alejandro Zelaya, belauneko tingaz, Frontora sartu barri, bueno, gantzan ez. hilebete inguru egon da. Oetik, ez urten ezin da. Bera. Kontu, ontxe. Horrek herri mabaleko errepen. Eta, atzen, bastarre otondo da. Antoa, puntu? Bosna esun dira, zita bost. Hemen danako, Danako. Kontu kontau, tanteado, kamara galdatu. Huez basanti olako. Hemen, atela da luze. Atzoko partiko izan duzen edo? O asteleneko? O interreko? Bat ikusine bat, bertan gabaz, da gurrengo uninbestuat. Bai, neupe bardin. Bai, Bezala beran dutxin. Partido di amar erdizetan, lehenengo lehenengo partidu, vale, zela txispia zetorridan ez da. A ber, beti eukideu kristoen nervixu da. Bueno, a ver, Kristalezko kantxatik etortetik, Gernikako frontora, lehenengo partidu oso ondo. Berape Oso ondo izaleke, berabe, deskolokata edo. Berape ezaban, Bai. holan, zapatun, etorri da, ensaiguala zapatun, da jota, ezaban, desastre. Da, etxa juzala, baina jota, mala hostizia guzela etxa. Da, ero epesperan hori, eta jazta, hartutzela neurruxia. Atzo, egizan, ondo bilizan, da, jodeuke, zela nervixu duke. Ikusten zen duen, gero entrevistan ikusten duen, alkarrizketan, eitzen nio honek... Baina patatak eta arrotzak eta Ba, ez da. Baina, ikusten duen, leke da bera alkarron duen, da, fijau, sartu nahi eran, eta Tigol zaitxez, leken bezue eta hori, eta goitian bezue. Leken bezua, iru. Kanpora. Eta... Normabikoa kanpora. Ja, betxo ontsi ikusi gau, zelan kanpora urten dan. Hemen, Antxon, zedin oso? Argi eta garri! A ver, barra. Horrezto dudari. Antxon eguraldin zuzen etxetu berba, Osta, bone pelot. Oin ez dago Antxon bera, irugarren juez. Aurten bera ez dagoela irugarren. Ez, atzo... Aitor galiko deikia mendizkarrek. Vale. Bai. Atzo... Hoitze komentaten, aurten ez eskua mundu bela. Bueno, azken dine hori, bera responsabilea bada, Bai, responsabilea eta... Urako bat izkotzen zure eskutan da... Bazterra zelako, elegante lagadaben barrun, Asto. Hanentxe bazterrak, Bai, basaten eman. Pronto jabet eta olako partido intenso bat, eta bukaldi, dudoso bat bado, eta juezak esatutzu, a ber, irugarren epailit ez. Ni pestote, baina Antxon eukene personalia, nik pestot hori baino gizai gure izango zala, beti jun partido dan eta ez dakit, baina nahi dut esan, bere zuzti olako destino bat. Eta gero gizek, pelot, Ura. pelotari hainbeste urtin jubilitxe da. Bai Antxon eta bai Igonek bizek zelako baitxekan. Komentarista. Bai. Da Jokin Arruen, bai. Ez pilo guztatez. Ondo esplikatzen dabe. Ja, arro, baina bazterra menda. Bazterrak, Zelau pena. Elegante bota dago, ondo behitxu. Etxamen ikusik hau.
Bai, urrengun teknikoa izan mitzau, kamari apura zuzentxo ipintxeko. Tekniko dugu, apur bate okerra eta... Bate, sari kontra zuten bazte, kamarak, noa jungo izan. Da. Hortxe bai okortuko izena. Honek, kamarak... Hortxe partio alrebes ikusiko. 6.000 euro balizio txuleta. Zainea, petxu, ontxe nahizu ikusi hori. Kamara oker bat, petxu hamen pelotia aprobetan, taka, Taka, Ia, bajatu ingote, fume bajatu ingote pixkat, ia zelan ikusten. Txain gitxitxua, bixen ipiniko tia. Edarto. Petxu hamen, taka. Pelotari hamen, ia. Técnico de realización, Sorion. Ni ez da ite. Tegemanek etxen. Tato horri. Ligora, beratzi zazpi. Da partio politxe ikusten, Bai. Oso politxe. Pelotia aldatu dabe. Bai, zati bedifen. Pelota motetua ba. Zati bedifrenti dauket. Bai. Zagati da nik bai. Ataltxu moten dago, No pelotia egin moten dago. Edarra, boa, zeizen da hori baina, betxo. Errepikapenen ikusi gau? Barrukakua, indarraz, perfecto. Zaten honaz pelotiaz, eta nire eskumiak barik errebesaz. Peloti mobitzeko, ja. Bazterra kotxe ez duen da. Nestu eta bezutako bat. Maikatu zazpi. Betxo, hamen, bazterra goxo barrun? Bai. Hau, peloti da, momentu dejadan botateko. Peloti da. Hori legatiko ditzatek. Eizen hori baina, betxo. Ja. Partidua, ikusgarri xedoi, Maikatu zazpi. Maikatu zazpi. Horri. Zipa. Zu, osta. Osta, benetan, beba. Milimetrota, ez da bizo goiko txapi. Goiko txapi. Realiza hori gaur, kamari, txokio ez da ikusi, baina... Martín, zelaia. Bigarra zakia. Ba, homo txanitzen falta. Gane, legundu bastartu. Bule. Kanpora. Eta buletan bipareta kanpora. Era, Kanpora, argi eta garbi jonda. Pelota barka. Albotik mabila gabiz garriko, hemen eskapa diertzen dago porata. Bai, bulete asko guztetak. Hemen Markinen hori botati, holan, zabaletik, eskapadan botati. Eskapadan botati, segero boteri pestada noten. Kasu hontan, kanpora. Dane. Hola. Bai. Daniel beti beran leku, Bai. Tengo dago eskorrek? Ez da basko harrimo, baina pelotak zuegarra izan da. Pelota, Askotan esatzen ez da, holan, Daniel iaxen, pegadi falta bezalan pilotarik da, ez da? Daniel, pegadi faltako la pixkat ez da? Bastante mundu mutotzea, Bai. Joder, bai. Arrankia Gero, Daniel, behoz ondo ibiltzen da. Ondala, azkeneko bi urtetan, bera, lehenengo do, ipatzen nire hasi da, bigarren, esan nahi, Ondo kolokatzen da, botera, ondo izuten da, gero asko itxin da berroa aurrelari zen. Importante, bai? Berroa asko itxin dago, kantxan. Nire egiten beste batek esangotzen da. Ai, kabla, relakatzea.
Izango eta dali. Ikusten da, fijo, zailunetan lege zauzte, ipintzen ez bau, bronki botako zela, eta... Eto gaz, Basterra barruen, eta Martinek ez ja, musika hau, O sea, puntualidad tanto hecho o tanto perdido. Itarik. Barrure Basterrak, eta... Hau zelan kontako, egindakoa edo galdu. Egindakoa, edo... Barrera. Bizetarik, Tantu, terdi. Urdi. Tanto orden, alan dabe. Hori da. Berak dagoia, sartu zakian... Opa, miaka, zei, opa, astuatek amari aldatzea, baina, bueno, oin errepikapen ikusik hau, behitxu. Amabigarren. Behitxu, sakerreztu zelako elegantetak. Da, zelako kosta bota ben. Ederra. Bunda, baina... Zoragarri. Tiro bat, emon. Santi, astelenin partiu politxe dizizin, baina gaur beste guz, Neure ustez, Bera behitzen dugu, Santi. Santi, bat, izindu inda. Santi da esaten, oizea esaten, baina... Santi, kein da, izindu eta beraz behitu. Barruen, eta Martin Hildo. Gozo, baina ez da barri mau. Daneleke, bote lasterrein. Eta, buleten palu, Duda barik. Duda barik. Hemen Santi Olabe gedin lez, López erreti egiten delako. Bestelan beste 5 urtin be, bera honena. Ez gaina, urten nik ez da, eta aurreko urtitan baino forma baino iruzot, Udan be... Bai, pasan urtin be, baina nik ez da egite, oin asko zabetu ikustu fizikamente. Pelote behitzu zela otan barrazu duen emoten. Aurreko urte bitxetan ez da ibiliolako... Tanto zabalana. Bai, ondo ipini deu zabalak da. Aurreko urte bitxetan ez da ukiolako golpi gule honek ez da. Eso sakatzot, eta beraz kantorne du eta. Ja. Bai, baina aurreko txapelketetan be konturatzen basa. Ostras, zibilida, pelotia emote izatzen zen. Hori da. Bo, da gero betxu. Aztelen konturatu zinen zela jodizan raure eta pelotian bide, barrure gota batzen. Aurten... Nik aurten oso pareja gogorretu. Ba, nik favorito bakitzu. Urrezita dozu. Nik, hasi geratik esan nahi, Eurintzako gustatu txapelket. Zeleik, Eurintzako gustatu zen, bueno... Nekorrexek ez diko mondo. López, beti ondo jogatuko, bena. Da, nik usteot, por su veteranía... Bai. Puntata. Justo por su veteranía, resto no manetoko da, ondo giauko da, bera. Bai, Hoxe bihar da, beste bihar da, hola, aeroa, bera, ondo giatako. Gure txapelketan behitxu goitia zela txapelketi, Bai. Lópezek ezagutzen du. Arek atzetik ezagutzen bat eta besti, eta ezagutzen oso serixo batuan goitiak da gero idoaz. Bai, atzarin arek zelan jokatu. No te precipites, juega tranquilo, haz esto, haz lo otro. Veteranía joven que tiene mucho juego. Mejor pareja modu neurak izan. Ba, eta hola. Bai. Kola jo da, bai. Ba, gero, erke bat eibar lutea, claro, azken bi urtetan irabazitxe, Horrek ez dizaztu birko, no? Erkia ondo da, bil. Beran ikusta hau egun batzutan bai gulezteko zela. Gernikan ganera, erkia baino beto jo. Hori bera pebaki. Hori da. Baina... Gernikako kantxa bat, huet pasko dago, eta ordenarek hau da zorreueko. Ba, neupe ikusinan urreizi López ikusinan neupe sanaban. Hau txapelketi López hori gozatzeko ikini dabe... Ondo, hola. Oin momentun erkea kendute aurrelari modun urreizi... Urreizi, txango da. Santi? Barandika oso ondo da bi. Barandika bai.
Regularra. Zein? Bai, barandika, regularra. O momentun bai, ondo bai, gana jokatzen. Bai. Pero le falta, bai. Gero, urreiz edukena ikuslientzat, ikusgarri neure ustez, Que barandika ya lleva más recorrido. Claro, hau bestik. Bota bat, ez da. Claro, horrek temporia guztikin aurrera egingo da. Sentauko da. Noiz amaitzu bidan tantuk, da noiz segidu bidan, da nora bota, nora jun, zer. Hori dana zuzenduko da. Kalidadi, motz. Zaurdarik urrestitxo pasko okulat. Zelago kalidadi duken. Keixo ukiko da. Zakien Martineke motx, motx, badorro erdik gaitxi gaina. Bai. Ez da horrezta ondura, boti iruan. Aire dinotu zabalak. Zelaiak aukeri bat ezartuko da. Bai. Osa, Basterra gaur ondo ikustot, Basterra. Bai, azkenengo zaurrek Letin Seriesko zapelketak komentatzen. Mira, ez da la beran urtizen. Tabilela, finantzatu pilota. Hola segitzen hau, konfiantzi barrio berreskuratu. Mucho! Eta jauziago. Bai, zestipinitxe eukia, baina, klaro, zelaia sartu nindabe baita. Baina aurrelarixe zesti aurrin ipintzen da, da atzelarixe beti despista. Bai, apartatez hau. Zema bidarrik usiaunen zaiutan, ez da, aurrin daunak utzein, da urrengo irurepek, tuk, sartu ez? Ba, sartu ez. Ja, galdu itxen da, deitzen zen. Ba, aurreko aztine. Ikuspegi gisa izan, Bueno, bera berez izpazterra ditu da, baina Gernika ez batzen dago. Da horreko aztine, nolantxerik, aurreko utzere iban jalo eta jokotin joan. Bai, Bai, esto lotatu nintzen, balduta nahi dut, Mucho. Ostan heldu da eta gero eskapo ditza. Ja, eskerreko txapi, Bai. Ostan heldu da. Luti, tontizko, umako txapan. Bai, gure... Baina, txapapena. Alan dabe, ikusiko zu Basterra barrurekin da, Nik ez nengo nuke, tak. Esteipa, esan helduko. Buelta mundu baina esan helduko. Bai, eguaztenetan nik oso. Izantik hemen beti partionak ipintxotxu eta boixe. Bueno, ekuestan gaurra aldixan nutelako. Ez datzuten bezi izango. Ez, baina ikusli jakin daixen, Barixekutan gatxau da. Barixekutan danapa jaukan eiz eta pixkat ez da. Amigo. Edo semi partidu kanpu neubitzen da askotan, da ordune ezin da, baina, bueno. Gamen bada, jente bat ez oztena, zuek, askotan egitete, kosinan nabenin behule, da, bota, alboko parta botatu. Aldixun zuten, no modu, ere bat gatik ipintu, nagoezak ez ebeiga, no? Bueno, bate-bateke konsatzen badago edo entretenimentu badago. Komentaritu, alegrateko bat, Bai, edo eskapo bai beste batzutan, Antxe, txupa, Tanel. Bueltan, ez da buituko. Ondo barrure. Tanel. Ez da rebota, ez. Gutxo. Balak esker matitelaka. Basterra gauzea, ondo alto horretan, Ara xe gota bida. Dori. Eta oinbe lehenko bardine paseu jakue. Bai. Eskatu nioto, Lehen alrebez izan da. Gero dan bodun eskatuta hau. Eta izan, Basterran entrada oso egotizia. Tantu gagorri.
Bai, zetan, bertan, no, hori bote luzin sartzeko bertan. Bertan egon da, boi, moto. Ba, baina askotan esan, ez da, aurrela dixek argi ikusten badu sartzen. Berak argi ikusten badu. Claro, de pronto. Mucho Anel. Bai, heldu. Osta zelan kenduten bisei, Eta elegante bota dau, eta bisei kendu. Ondo bazterra. Gaur txalo falti da, puntoian, Eguazten eta hotz da Eurixe kanpon da, hanene... Zinti siesti Hori bai. Manga motxina, baina jertzi eskertu. Arek ipini birko uzan izan izarek, ordena hori neukiko sus sonidos, igual txalukero, Bai. Tantu txinanik txalo zaparra bat eta, Epa, Javi xeitzela. Handabe, zestatik. Bai. Besaten zela jaka, txalorik ez da hon, horako sonido emate ipini birko. Tanto bat ikusten duni, txalo zaparra. Topoko. Ordena horreko soniduketak. Topo, Tanti dino bai ez. Vale. Topo den. Eta, adona, bote lasterrian. Halo. Area. Abitxu, amaika eta zazpitz minutu. Azten daun, amazazpitz minutu. Hori da. Iake gar publiku zozo da bide. Egonek txain, Publiko egitzi dona. Baina, lainaz konturatu. Hori, ez. Bueno, hemen ikusten dut tekniko de realización zorion sonidu bat topatean. Hemen zuzen ingeitzi, Zaparra da. Otena bestean bertatik, Iban elek eta bote guztian ezin. Eroti eruan, kantu bagorrek. Ia zean urten da animentu, Listo, topozu? Ez, topo jo, baina hori miote bajatu eta gero hemen bat dizu. Gauzak interneteko eta pasa. Interneteko kontu baki zein, ez da bajatzen .es ez dakit. Bueno, patio eta marreat ez topatak. Ja? Zaten dugu, ez da kontaten pasatu. Ja, Martin Zelaia, gaztea bezain abila. Mira, hau galetua. Anel Mandiola. Anel Peroti, ezatu erreza, zorro jatzu. Zelai, errebotian, bojan. Uñak, moztu, eta bazterrak esekatu. Baina. Ja, bena. Alan dabe. Inglesean dela ez big aplauso, ez da? Ia. Omen zudana? Eta zunduen bazterrak ezin sartu. Bazterra, tranquili, hartu oso ebizu. Txalo zaparra ditzela, zati.
pizka berandutxu hasi txaluak. Txaluak. Hori zena, telebizio modu, nesan eitxotze eurek. Ontxe jo bizue da, inoz ezare hori, telebizioko programetan. Eurek aurrin jipintzen dira, eurek ezadutzue. Ontxe. Bai, ontxe da. Egun txiste eskaz bat eta venga. Jon Zabala bule. Utxo bazterra. Bazterrak erreutera bize. Ia, zelaiak. Zelaiak zela bandartzu hori errebotetan. Eta bazterrak ezin sartu. Bai. Zelaiak osko indartzu hori indo. Errebote hori. Barriro aurretik, hor da bize. Hor da, bezogotat eta emeretze horretik. Cogiendo la delantera, sin intermitente. Baina honek partidu dionak hizpi hartzeko, euren txapelketetarako, bata zein beste. Hori da. Hala, pelota gatzan sartu dago, bai. Motxo batuako bazterrei, aukeriek. Está perfecto. Zelako ona. Txalup entzuko zen, ezta? Epine hitxu duen. Seguro. Bai, atzera aurrera. Hemen daukauz, Kepa eta gabon, ikusten orduan partidue, Kepa Iturran, Kepa Iturran. Marquinhos, kamiseta elegantik ikarritxu, Marquinhos semingo pelotari zentzat. Buena. Eso. Bule. Osta, baina libre. Ja, bazterra. Bazterra, gindartu. Arrimote gaina, eta tanto. 20 garren aurri. Lekeitxon atrapo. Zabala. Atrapo. Entonazioen falla biot, orduan. Atrapo. Atrapo atuna. Atune hastien berritxen, haupa. Bai. Hastien zazpikan? Ez. Azkenengo zazpiegun inezan. Zazpiegun barron berritxen. Atune jateku bai besti ez taulako ona, Atune besti ez taulako ona. Goxaldin harraputeku, Hori lebato da, merluz. Horrek karra egiten. Bai, horrek honiko da. Está el bandiola. La pelota saca. Mucho. Pelota complicada. El gombo bastartu. Buletek sartu. Basterra ya. Apagan gainen. Gozo rematau. Hau ikusi bida, Oso, ondo. Los aparradi entzau. Los aparradi txistu. Normala. Olako partidu. Ez tortik emetiko, lehen esatesan lez. Gorko partidu ez tortik emetiko, Zelan? Bez, hamen diperrez da. Eta buletek utz. Utz gitsi doi, Bigarren utza izan da buleten apestot. Bai, bera, beha, konzentraute da, beha. Natorna asterako gaur utz gitsi txiko meniz, gero... Partiu nazken txapan sartu diz. Venga, jo.
Mucho Zelaya. Ez, sartzen. Ba. Ondo. Eta, bixen tartera bota, ikusten. Ez da legintxu bat. Bai, horrezan da, bixen tartera botatako izen da. Bixen bitxartera, bai, Holanda. Bixen bitxartera. Zema, bidaren zuen hemen, behitxun bidala nora bota aurretik, eta ondo behitxute, bixen bitxartera. Ondo bitxuzkero, aztenin, babizta. Gane. Ulete bote luzien. Azterra. Ja, urte den hau, ja. Eta, ondo, Edarto. dame zelaiak. Zenaz frontera dugu, ero kamera galdatzen. Hau. Epa, eta, ja, zontxe buleta azken erutzea, ez da, urduri pintzen, edo? Ze, ontxarte utzik egin barik onda, eta bi etxo segixen. Ez bat egin dugu onda aurretik, eta palo bat egin dugu. Ba, gota irune marka gainoen. Hori da. Kagailuen. Eta iruna, kagailuen. Eta, amen. Bazterra zakera. Gane oso seguru da bila. Bai. Gane da bila oso seguru. Eta ezin sartu zelaia. Zelaiak, hogetara horrena. Tantu da, betxu, urdinek aurre hartu za. Atzatik jundi denpora guztin, eta... Bai, aurretik bejundi momentu batean. Ba, gero buelte motze, bai. Barkatu, batzutan bateko ordenadora kamara, kamixeko ez da ize, hori txenaz, galdu itxote. Nondin horiaku, Oso ingune bisek engaino bitxu. Bazterra zelo pelote irunda ben. Martin Bille. Goxo. Eta tanto. Beste, eta Tanto zoragarria ikusten, bai, oso onak. Danetari goz ikusten, Gaur nuke esangoan, betxu, gaur egon di, lehenengo partidue infantil da kadete. Bai. Oso partido kompetitu izan da, politxe izan da. Gero iruko kinelie, zoragarrixe, graboite dukezue, oine partidu ikusten zau izenok, sartzen basari aurreko grabazioen, oso politxe izan da. Komentau barik eta kamera bakarra ikusiko zue, baina partido oso politxe nazio ikusti, Eta hau hirugarren partidu ebe, zoragarri doia. Han, oingon bazterrari motz gatuako. Izan erreza, berosi nota. Geratu izan. Santi, gaur be bai, gaur be azarte duzu. Gaur be bai, hoxe, zopa, irurekin azarte duzu, baina hiru partidu gonak. Azterra, keinuen, eta bono, hau. Errebes. Zelo tanto. Bai. Ero tanto. Gaur, benetan, partidu zoragarrixe, zoragarrixe. Utz gitxi, tanto politxe. Poca broma. Ba, gota bozna. Poca broma, gota bozna. Hemen broma gitxi hasieratik dabize, laurepe oso zerixo. Luze eta lortu pelota osatzaileak. Eman sartutze, bastar-bastarrin, ditxu. Bai. Ogeta bost, da gota zei. Ogeta zei, da gota bost urdinek aurretik.
Bazterra ondarri bitxigona, onaino egitorri da. Eguazten buruzuri baten, ensaieta, da bitxu. Honek buelte mirar. Baina bitxu zelako, honek, danak suman, danak balixo da, ara, danierako, honek ensaiu di, Olaran iberai beguzteako etorti, esaten dugu, gurruin batzean, kola, egizia eta, olaranak handik, ordu bitxerdi dugu ez etorta. Da, esago, juten, bide batez gatu itxen horre itxiduk tartin. Gero familia beho hauketa. Oinguen, bai, zelaiak bixe gainetik pasautxo. Eta beste berrinketa bat, zorion, abene? Gota batzen ikusiko te dugu, Santi? Tino iguales, ikusiko? Ez dino. Ordo ya. Nire semi komentan ez da dena. Keto Manolo, keto Mamolo. Keto Manolo. Hemen oinek edo ze paseuleik, Bitu, zema berrinketan duzen azken txampan. Eta luze. Pueden permitir, ya que pasen kontaten, nahi dan beste. Ahora ikusten dugu katekaldia Solazian Lur Razola Alejandro Zenaia no, Altuna Egun ematen Altuna zen dioan, kontu batzuk bata bitxu ba. Are pelotu, are beste pelota salik asko ngoi mundun, baina Altuna hemen ematen zaio ikusten egoten dan be. Partiduk zaio? Baina partiduta etorti normala da. Zozer bat esplikate, non? Ai, zoza izango da. Lur gorda, Lur lejarde. Egaia, koizio barruneta, perfecto. Da beste berrinketa bat. Santi jo, eta beratzen bidan. Beti bezio gazartau? Ez dino. Zei bai? Zeinen aldeko bataleko zen duzu? Apozua pilpilean. Honezkero, korrearik gango zirin. Bueno, zua otaten. Zeipa. Nik Daniel esango dutxo. Bazterrak egut. Bueno, erutzape bai etxine, igual, aparte es igual. Ez da gutz asko partidu izan, ontxazken aldi zen egon die iru lagutz, baina... Baina partidu oso kompetitu zen da, ikusten bate partidu jokatzen honi besti baina. Bai, huxea maitza denen, kita, txagona, faldu da lotea, jerri erreniko da. Otara. Txarra. Ondo, baina ez. Ez, kanpora. Beste berdinketa bat? Beste berdinketa bat, ota sortzen. Santi? Beste berdinketa bat? Amigo. Santi, tiño. Amaña te todo ba, Amaña te esto esta partido. Bai, leches. Hori ibai, zu pelotari izan da guzta, galdu baino ba, Orgullu jogatzen da ben. Beste. Ya barrio. Zelako postaua. Se escapó usted. Nahi danak ikusio la korma bila, bueno, YouTube da, atzera botat. Atzera botat, listo. No hay problema. Zerrak gutxi, mitalo edo konduzan. Oineko eta beratzen dugu gau, Ez dauke duda txikixenik. Pelota gatxa, duda txanik, no bazterra. Ja, sustin atrapado zera ahí. Adanerek. Gatzera. Ez da basko baztartu, baina aia bain. Martine gozo indartzu da, mutxo Daniel.
Ja, bastarrai. Zelo, peloti sartu da bulete. Bastarrape bai. Bastarrape, gatxa sartu. Bastarrape. Ai, Eta ja, bigarrena. vuelta. Eta ez zein izan da sartu. Batik esan da dena. Santik errezoie, horta gatzera etxena, txapeldu, txalo bero bat, lau parte hartzaileei. Eskerrik asko, tarren eta alde honen, Gero aguantati harren. hala, ondo izan. Horrengo bamenon gara.